Opa, kaixo. Gaurko saio ere bukatu dugu. Gure ekimen hau hasi izan martxuan 17. Bai, konfinamentua 14an hasi izan, Mendaron motxaila eguna suspendu izan egunean, baina 17an izan zen, Mendaron sari sozialetan zabaldu zen, Mendarotarrentzako deialdi bat esanaz, betetzeko bentana eta balkoi eta Mendaroko martxian jotea, ez? Orduan, txarangako WhatsAppian elkar xaxatzen hasi ginen, temantzan kasualidadia, hemen herriko enparantzan atzeka aldian, dago beste plaza bat, normalian ez dena gauza hondik egoten, baina hortara bentanak eta balkoiak saskaula txarangako hirukidek. Edurne, klarinetiakin, Josu tromboiakin eta ni saxuakin. Eta animo ginen, eta geuk ere zuzenia joan duen Mendaroko martxia. Eta egizu esan oso ondo ontzan, eta, ala moduz eta esan, baina jendiak estima usaban, eta momentu politxik izan zen. Eta nun gertatu zen, hurrengo gunean, asteazkena 18, Josun semiak egoi, bi aldu zigun audio bat galdetuaz, aber zeintzan hurrengo gunean hobi egin kantua. Nire Andrea zirgatan pizkat zirikatzen ere bai, eta seme txikiz ere bai 5 urtekoa, egoi. Esaten aitatxo, gero joko dugu, eta ni nahan oso konbentzituta ere, eta alako batean, hartu benua mobila eta venga. Pentsatzen benuan, xeber, zirikatzen hastia, eta bentsu, ipini genion... Xeber, joka dugu kantua! Eta gero beste bat esan zion ere bai. Xeber, gauza kantu joko dugu! Apare bat audio bihala genion, eta xeber, bi audio horiekin, ala butxaka, konbentzio genuen, Eta, karo, izan zen, momentuko erabaki bat esate genuen, gaur ere joten badeu, ulertuko da, egunero joko deula. Eta, baina, nola esetzik ezintzakon esan elako gonbite bati, erabaki genduen jotia. Animo ginen da, El Rey, mexikana da, joteko geratu ginen. Hala, arratzalde hortan josegun, eta izan zen, baina exitazo totala. Eta arrezkero, hemen bihar dugu, egunero joten deu, kantu desberdin bat. Egiz esan, gaina oitxura polit bat sortu da, gure plaza hontan, zeia bizkat gaina formia hartu du, ez? Izaten da lehenengo 8etan txalua joten dira, Osakidetzako eta betxare oinarrizko zerbitzuetan hainbeste lan indaben gure eta beste herritar batzuentzako. Ondoren txarangako abestitxo bat joten deu, eta gero Paulek, hemen gure bizilagun gaztetxo batek, ere abesti bat jartzen digu, egunero. Eta izaten da, 10 minutu azpitiko gauza bat, baina, egiz esan ondo dagoena, eta, denok eskertu izan duguna, batipat konfinamentu gogorrian egon gainean etxian, eta salako momentu bat, danok hortxe batzen ginenak, elkar ikusi, oin bakiu bizilagun bagoitza enun bizidan ebai. Martzela oso sentimentu buruz adierazteko bezala, hau kale hau, dakaguna atzeko plazoleta edo estiloko plaza hau, Martzela oso plaza, hau
guretzat esan lehen aurrekin eta ertetzeko parketxo bat, baina zan asistitzen isa inorentzat. Esan nahi dut, gu bentanara ez ginen sekula ertetzen, eta besteko blokeko bentanakuak ere gure aldera sekula etzian iztatzen, edo ez basan baintzat erropak esegitzeko edo olako kontuetarako, baina bestela, ez genok ez kontakturik, ez auzolaguna nun bizizia zen, eta orain sortu dugu giro bat, esaten dugu, dana konfinamentua bukautakoan, ez lehokela gaizki, jaixak edo jaimogoko bat edo, aunque sea hartu eta afari merinda bat itxeko, edo hola baitzakin ematez lehokela gaizki. Eta, izan zen, kristoneko ambiente poletxa, ontxe bertan irten naiz bentanara, eta bateri kaso, eta bestiari kaso itzen dio zure bai, eta ez dakit sortu dugun ambientea oso poletxa da. Eta berez izena esategotan, sentitzia, nire 5 urteko semia nola bizitzen duan musikia. Baitxere balio izan du, baten zorionak izan dianean, zorionak abestitxea jo izan diogu, abestitxean ondoren, eta, ondo gon izan da. Eta guain ja momentuan, enkarguak jasote ditugu, jendiak estimatzen du, eta zorionak ere jote ditugu. Eta inoiz gertau izan da ere kasualidez beste bati jo, eta parian tokatzea beste bat bere urteak zianak. Eta horre tokau izan da momentuen bat oso emozionantia eta posten gehorratik. Eta konfinamentuko momentu berezi batzuk egon dira. Dioz, lehenengo aldiz pertsona hemen auzoko baten zorionak izan zirenean, zoriona zuri kantua jo genionean, berak horri aldu zion, bere argazkisa, eskertzen, pastel da guzti. Beste momentu bat, esango dugu, hemen auzoan koronavirusa genditu da gizon bat eduki dugu. Eta balkoira urte zen gure aktuazio eta gero, eta jendeak txalo zaparra deharra jo zion. Adioz, nik hori ez nuen ikusten, nire balkoitzik ez da ikusten. Josu kontau zion, zeatik izan zen momentu hori. Baina bat destakatzeko eta esneatzako pertsonalki, gual izango zen apirilak emesortzekoa. Zeatik, gauza normalidadia joan balitz, apirilak emesortzea azte santua zen, Reala eta Atletikan arteko kopako finala izango zen, eta gu irudetatik bi, Xeber eta Bixok, adioz, Sevillan egotiatuko jakun. Baina ezin izan du. Orduan bagoizian hemen nuzera duzuan, balkoira urten, bakoitza bere ekipuan kamisetia jantzi, banderak atera, eta horre horrezian bakoitza bere animau, eta momentu politxea duzen. Eta egun horretan, ze kantu jokagon erabiltzerakoan, ez dagoen errezain. Konfinamentuko hasieran, Realeko inua jota zekaun, pertsona batek ala eskatu ziulako, eta ez dugu kantu bat behar errepikatu. Orduan, hori ez genuen jotzia nahi, gu Realekoa geha, Atletikeko ez genuen nahi jo. Eta orduan zeroaki, pentsatu genuen egokisi salik izala, Sevilla tiene un color especial jotzia. Han ezin ginen egon, baina bere toketxuan bat, horrekin gonforratu behar izan ginen. Kantuak aukeratzeko orduan, txarangakakoak izan da hirurok, evidentemente, batipat txarangako repertorixeatik tira deu. Kantu danak ezin ditugu jo, ze, instrumento asko falta dira, baina baidale gisa, beste urtean, biziposa txarangan, kantute gisa edo repertorixua oso zabala da. Eta horri esker, kantu asko izan ditugu eta eskerrak, ze ez dugu bat ere errepik hau.
Eta baitxe ere, eskerrak eman, Ibarko Ustekabe txarangiei, ze idatzi ginen, eta gustora bidali zizkiuten hainbat partitura joteko, eta baitxe ere, Zumarran bizidan eta Biziposako kidedan Inaxio Mendarotarrai, ze arek ere abesti batzuk bidali dizkiu, behiek ere biltzen dira, beha eta bere semiak Zumarran joten, eta beak ere behar izan dizkiu, Bibia Resistire bezalako kantuak hemen joteko. Egiz esan, ez da bat erresa hola jotia, ze geure bentanak eta balkoiak ez daude bat abestia gandik oso gertu, eta soinuak ez duen gauzarraruak itxitzu, eta ekua dau, eta horretik askotan txapuza eta gauzarraro asko ata izan dira. Gogoratzen ez gaina ziren nola ez genuen asmatzen, saiatu ginen bai, telefonoz eta pinganiluakin eta saiakera bat egiten, eta izan zen gure aktuazio itxarrena, ze ez da imposible da kantu baten gizki jotia, ze jo genduan bat abestian artetik segundu bateko tartiakin abeste berdina, ez? Zailtasunak, kristonako zailtasuna, ez da, imaginatzeik ze zailtasun dago, bakoitza bere bentanatek jarri. Eta nahiz da bloke berdinean gauden eta portal berdinikoa geran, nina hemen laugarren piso batean joten, eta seberdakat hor behek aldian, bigarren pisua, baina bestaldian daola. Eta alkarren entzuteko, nola parean ez gaude zen, ez gara entzuten. Eta entzuten gara eko bidez. Eta eko bidez entzuteko, kristonako zaila da. Gero, edurne, da hola ondoko beste blokean, hau da, tartia pixkat entzuten dut, ni tromboia gatela gainera, nik ateratzen dut zarata geixena, eta imposible itxekata bestiak entzutia askotan. Eta gero gaina, handi da, gate etxian, egoi, dakagu beste tromboi bat ere bai, eta egoi ibiltzen da. Arratzalde bere tromboia hartu, eta kriston animoso, tromboiakin, nirekin batera jotzen, edo arregin du nahi somaintzat, zarati ateratzen maintzat. Eta jartzen da, nire onduan, jota dalak eta pego, fuerte joten, eta esaten jo nik, suabe, jo, bestela ez ditut entzuten, eta baina, eta zizongo izue, nahikoa da izaten dut, bestiak entzuteko, atzian beste badakatela joteko, dakatela. Baina, denporiakin, jungea uitzen ikasten edo danarakoa, eta batzatan hobeto, batzatan okerro, baina, abesti mato bestere ata da desente, ez? Eta gure aktuazio itxura bihurtu da bezala, nire lehenkusin amaian lan ero itxura bihurtu da guiruroek grabatzia. Guirurok, ondoko edifizio bizigea irurok, baina ez geha elkar ikusten. Eta amaiak, esango dudakala, palko presidentzia bezala balkoia han iruro ikusten dio, eta beha grabatzen dio gure aktuazio itxua. Bere grabazioak ematera etortzen da, gero balorazio itxeko momentua. Askotan, gaur ondo jodeu, gaur sentsazio ona, eta igual ikusten dugu bideoa, ez da ino ondo urten, ego aldrebez da. Noiz arte? Hainbeste egundak ero, repertoizu ere ez da asko gehatzen, orduan, espero, eta batik bat arok ere nekauta gaudelako egoera honekin, laste bukatzen dan, ez? Egizia esan da, konfinamentua bukatzeko goguakin, bai, porque repertoizua, txarangako repertoizoko kantu zaharrak eta atera ditugu, porque kantu asko jotzerik ez azkago, nola azkenean bi instrumentu geran, eta beste instrumentu asko falta dira zen ere bai, bi instrumentu egin kantu asko limiteuta behintzen dira joteko. Dakiun bakarra da, konfinamentu nola bukauko. Biziposa txarangan gure aktuazioen bukera joten duen abesti bat, dala ETB-en garai baten, oin dela urte asko egon zan programa bat, funtzioa, eta haren bukaeran egoten zan abesti bat, bukaera sala esaten zabana, eta gure txarangako artista batek partitura eta zabana txarangako. Eta horrekin bukatu nahi genuke, gure ekimen hau, eta benetan danentzako sinale oso ona izango zala, eta guretzako ere azkena.
Thank you.